Kolpe gogorra zalantzarik gabe gaur Realak jaso duena hementxe Romaredan. 8-0 galdu baitu Bartzelonaren aurka Espainiako Kopako finala. Partida amaieran jokalariek zelaian ikusi dutena baieztatu dute. Kolpea jaso dutela eta ezinean aritu direla. Natalia Arroyo berak, bera triste agertu da jokalariak gaindituta azaldu direlako eta ez duelako asmatu horri buelta ematen. Jokalari bakoitzaren malkoak nere egiten ditut. Min eman dit, malko hietako bakoitzak esan du prentxaurrekoan. Zeintzuk izan dira gaurko finalaren gakoak, ba nik hiru aipatuko nituzke. Batetik argi dago Bartzelonaren nagusitasuna, baina bestetik Reala ez da bera izan, ezin izan du baloia eduki eta ohikoa duen jokoa egin. Gainera, atzealdean sendotasuna falta izan zaie. Gogorrago aritu buruz buruko jokaldietan eta sendoago. Eta hori Bartzelona bezalako talde baten aurka ordaindu egiten da. Baina Realak badu meritua, bigarren finalera iritsi baita 5 urteren buruan Espainiako kopan. Eta bihartik aurrera liga amaierari heldu beharko dio. Zaleak berriz etxera bueltan dira.